Zuek, boskote, zue eta zue, gogu jakitxeko ze pasako dan zuekin, ez da? Nik uste nahiko argi dagoela. Ni betxe da, nitzako be argi egongo litzateke, baina, gero, hemen epaiak ez dakik uste. Hori da. Azkenin erabakilek aldatzen nahi die. Gaur goixi me komentazu, bai, oso bantzako esan proba, eta hauta bez. Bai, nahi genan, bai. Arrazoi haukek, ez nau geroiko ire trampan. Beti bezala. Bueno, jakin nahi bazue, jakingo zue, gero esan gotzu hau, unon kampamenture, eta esan gotzu hau, bale? Vale. Animo bikote. Venga, Xuan, itzaki gabe, Gero gerokoa. Izegin lanien. Azkenien geure iritzia adierazte dut, eta beti hor txintxatzen baldin badabil, ba, pertsona gazarra ite, Zatu tokitxo lasuntan. Así que, yo atrás me hizo rengo duelo. Pues ahora se marca cela. Yo ya vi Pues ya está. garraukat justo. Por favores, Ta ya jolas bat, ta ya está. Ongi pasatu dugu, ni ongi pasatzea etor naiz. Hori badakigu hasieratik misteriotsua dena, pues ya está. Ez dakigu guainiken Deus. Yo Deus, Así que... Ez grabo, oza, ez que sari egeta batzu. Niri ez jatarturo lan egotia. Megoin bilurra dekot etxera juetia. Oza, nien ez etorri hona biluztera, gero etxera jueteko a la primera de cambio. Zarela joango. Lehenengoko jokua hasi da garagardo edaten. Eta bera izan da azkenengoa. Orduan, niretzako froga honen galtzailea zurine izan da. Etzat justu iruditzen ontxe erabaki bat hartu, gero hurrengo jokun beste erabaki bat hartu, azkenien katxondo bat bihurtzen nahi da. Eta gero atzetiken xaxatzen azte baldin bat zaizu, momentu bat aldeatzea espolota itezuna. Zurinek ez bau garagardu eran, beha izengo alelena, eta beha nonduen nineon, bini izeko naiz. Ego ni azkena izeti harra. Keba, hori ez, izango ego ordena. Da, irugarrena berba, jabatea izango, gero nara eta gero hi. Ja, baina, ez zait justo iruditzen niri, sanik nire ustez gaur ninoa etxera. Imaginatu enoala etxera, eta Xubanen aurka dueloa bihar. Eta birabazte dio Xubani. Iruditzen zait, oaindik eta okerro, Xuban etxea jutzen ere erruz. Irabazi dalako duelo bat, nik indetenean asko zokerro klaramente utziet garagardo erdia baino gehiago. Ba ez den nahi, eskorretako abandonatu itetetxea noa, ja. Bostok duelo bat. Bai, nik uste bai, Bostok ez gara joango duelo bat. Ez da justua. Ez da, ez gara joango. Irauzta baina zudero bat da, inez zure bale? Ez da zure erroz. Da, elekitzen dutena, tero justu da, bale? Osa, zu ez ditu gaizki horra. Ez, oza, ipirinaz pelotetan ezertarako. Zer, ontsa zer noie, etxera? Zer noie, zurinekin duelo batera? Esala joango, zu esala joango, sabi? Ez que, ez zu, iruditzen ez naroa, ez ni, ez, bueno, espero dut ez, zuban bez. Osa, gaur ez dago duelista egoteko motiborik, ez, galtzaile bat egon da, eta hori da galtzailea, punto. Ba, bera da frogaren galtzailea. Beste inor ez da egon behar galtzaile. Ya está. Ez da egon behar duelorik ez ezebez. Bera joan behar da etxera bakarri. Bat joetekotan, a ber, igual ez doiela inor. Gaur, bera da galtzailea. Eta ya está. Beste erabaki bat badago, flipante. Zer da, katxondeo bat edo zer, tío. Motxila ingot. Motxila ingot. Keba, a ver. Ez, tío. Zuezela joango inora, azkenean ni petxa dautela Zubane eta Zurinen artean. Espero dut bakarrik Zurine izatea. Biharko frogarekin duelo bat Zurinekin, bale. Bestela bagoaz danak eta punto. Zurinekin batek kriston pena. Ta, ojalá, elkarrekin segitzea eta balin bada duelo bat denan kontra, kusko da, igual ni baren ez kanpora. Da, nien jumar bali bat etxea garagardo mierda hori ez eratatik jugo naiz. Biharko dueloan norbaitek galtzen du nahi. Edo etxera basoaz be... Hori, baina gaur, ni bakarrik. Zu izan bazara, ez. Osa, a ber. Niretzako galtzaile bakarra egon da frogan, Zurine izan da. Eta emetik joatekotan etxera, edo joatekotan duelo batera, bera bakarrik joan behar da. Beste edozein erabaki hartuta, ni ez nago horren adoz, eta orduan. Joaten direnarekin, ni be joango naz. Ni oso ondaltzauna zela goizien, mantekaua jaten, eta momentu honetan, azkenengo gauza jautela izan da begi bat. Geizen jodiduko sostana izango zen, ni etxera juetia, biluztuna zenien, pelotetan dutzauna zenien danen aurrien, karramarruak hanka jauzta zenen, begi bat jautat nien, ez dakit. Eta usto gauza serio badala, dano deko bilurra momentu honetan, ze pasauko dan. Bueno, bilurra, nik ez deko bilurra. Ja, bani baiz, ez deko etxera. Ni Zuban badoa, ni beraki noa. Ya está, punto. Galtzaile bakarra egon da. Programa bukatuten da eta listo. Nik behintzat
argi daukat. Nire etzi gustatzen hau deuz. Nik ongi pasatu proban, eta nire horrekin gelditu, bino hau. Ondo. Bai, etzi gustatzen deuz. Hau sobran dau. Bai, eta bertzena daude erraten ez da bosen arteko duelo bat ere etzaila justu ditzen. Ja izit hori, alkohola bajatzen, guaina naiz erroritatera guatzen.